Ongi etorriak beste behin bertsozaleak, ba, lehioaren beste zaudeten oiei, txapelketa nagusi honetan, saio saio, ba, saio bakoitzaren ostean behintzat, zabaltzen dugun lehio honetara. Finalerdien bigarren itzuli hau, ba, bero bero hasi da, kanpoan hotz, baina barruan bero, Elizondoko pilota lekoan mila lagun elkartu gara hemen, eta sailkapena hausia izan da. Unai iturriaga lehen postuan, zazpireun eta hogeita bost punturekin. Bigarren postuan Amets zailuz, zazpireun eta emiretzi puntu terdi. Irugarren bainat gaztelu mendi, eta laro gaita puntu terdi. Laugarren jokin uranga, seireun eta iruro gaita puntu. Bosgarren inigo mantizi hor mantzi, seireun eta iruro gaita mairu puntu. Eta zeigarren postuan Julio Soto, seireun eta hogei punturekin. Honek esan nahi du. Emezorti bertsolari daude orain, finalera begira. Emezorti hauetatik zazpi bertsolari pasako dira finalera eta hemezortzi hauek hiru finalerdi jokatuko dituzte. Gaur heliz ondokoa izan da lehenbizikoa hauek izan dira emaitzak, bihar Donostian beste bat jokatuko da eta atorren larun batean maulen jokatuko da hirugarrena. Beraz, selkapen nagusia, finalari begirako selkapen nagusia, aurreko saioak eta errondo honetako saioen batura izango da. Ba, momentuz, selkapen nagusia, finalari begira, ametsa zailuz dago lehenbiziko postuan, eta sendotasun sendota handiz. Bigarren postuan dago bainat gaztelu mendi, ba, bi hauek finalean izango diren ba, ia segurantzi osoarekin. Eta hirugarren dago unai iturriaga, ba, aurrekoan hain zaio ona izan ez bazuen ere, edo puntuak beharrainako beharraina pilatu ezpazituen ere gaur pilatu ditu. Eta irugarren postuan jarri da una iturriaga. Laugarren dago inigo manzizi hor mantxi, bosgarren jokin uranga eta zeigarren dago Julio Soto, oraindik beste saioak jokatzeko daude lehenengo iruak, lehenengo biak, ba, ia ziur finalean. E, irugarren nahuna editoriaga aukera askorekin. Ze Hirugarnetik laugarren era, bera eta mantxiren artean, ba, berrogoi bat puntuko aldea dago. Beraz, ba, honek esan nahi du, une editoriagak, finalarekin amets, egin dezakela aurtengoan ere. Eta gaurko hori begiratuta, Esan da bezala, ba, berriak ikusi e, ikusitu gaurkoan, amarrekoa hundia sartu dute, zortziko hundia kenduta, eta puntu erantzunetako arik kenduta, elkarrekin puntutan lau bertso osatzen arik egin behar izan dute. Amarrekoa hundian saioa hasi da saioa indartxu, ofizio ederrak entzun ditugu, goiti bere egindako bertsoak, lehenbiziko bertsoaldian, aldian, eta juliok, ba, e, ardagoen enpresa txiki bateko langileen paperetik, ba, beno, ba, gaur egungo gaur egunero ohituta gauden egoera baten gainean egin dute bertsotan. E, bigarren e, une iturriaga ta ametsar zailusek e, behar bada e, zeiltasunik gehiena ikusi egun gai hau izan da, biak ziren poliziak, no honetan, ba, prostituzio sarekada batean egon eta etxera bueltan datozen bi poliziak. Eta bi e, ikuspuntu desberdin ikusi ditugu, bakoitzak bere izaeratik edo bere ikuspegitik e, aztertu du gaia eta eta bertsoaldi interesant interesgarri izan da. Gure ustez eta hirugarrena Mantxi eta Jokin urangak, ba harreran aur bat izan dute beraiekin lau urtez eta orain aur hori ba, bere familia biologikora itultzeko garaia iritsi zaio eta bueno agur horretako momentuan kokatu dute euren burua eta oso bertsoaldi goxoa eta baita ere ba jeneri gustatu zaiona eta esan da bezala hiru gai hobekin eta hiru ariketa hobekin oso oso ondo hasi da e, gaurko saioa zortziko txikia behar bada goraberatsuagoa izan da e, kolpeak entzun dira lere zortziko txikian e, Julio Soto eta Amentsar Zailuzek berrogei urteko kintoa afari antzeden biak, eta amets ari da ba, bere umeak gora eta bere umeak bera, ez dauka beste konturik, bere aurrak eta bere umeak. Eta Julio, ba, dago kontu horrekin, eta lehenbiziko bertsoan Juliok bota dio, ba, isildu zaitez, e, deuna puta bez, alaxe bota dio. Eta ametsak segituan erantzun dio eta kolpe politia izan da hori, markatu barkatu baino nire umeak, nire umeak e, erderaz ez daki e, beno, gero horra metxek atera du, azazpi ba. medituela eta familia, numerosa familia e, ondia duela eta beste, eta horrek geroko saioren batean, e, bertsoaldiren batean edo bestean e, referentziak atera ditu, eta, beno, ba, hola joan da bien e, bertsoaldia bainat gaztelu mendi, eta inigo manzizio hor mantxik, kolpez kolpe egindako saio bat. E, mantxiren autoa garbitzen ari dira biak, eta ordu erdi daramate autotik gauzak atera eta atera, gauzak atera eta atera. Baina eta da, ba, latano ustela eta bestea eta gure eta bestea ateratzen, eta lehenbiziko bertsoan esan dio hauzer da autoa edo almatzena. Eta mantxik, hor lehenbiziko kolpea, lehenengo bertsotik, esan dio e, ordu erdiz ustu du eta marka hori ondo dago, e, niri gauza guzti hauek sartzen kostazitean asko ze gehiago. Hori kolpe polita izan da hortik jarraitu, eta hortik aurrera jarraitu dute beno eta Beñat Gaztelumenik ba beno eta hori maleteroa oraindik ez du ireki eta go mantzik esan dio eta zer egiten du zure eskalagunaren pultserak hemen eta bueno ba saio polita izan da baina kolpez kolpe egindakoa eta Beñat Gaztelumenik ba mantziren kolpeak entzun eta erantzun behar izan ditu eta saio bizia izan da Hamarreko txikian gure ustez behar da gaurko bertsoaldirik osoena izan daitekena osatu dute e, Beñat Gaztelu mendik eta Unai Iturriagak, aitatsi eta Amatxi, Amatxi eta Aitatxi. E, Beñat bainat, Beñatek e, bilobei e, zorrotz e, Beñatek bilobak zorrotz hartzen ditu e, eguneroko edukazioan eta eguneroko ohituretan, eguneroko zaintza horretan Iturriaga berriz, ba, aitatxik, e, ba, bueno, ba, e, nahi duten guztia ematen di aurri, eta asko zela saia hartzen ditu. Aurrak bueno, bainatek e, eh, lehenbiziko bertsoa mota du jarriko nuke lepoa, ematen diezula zure bilobei zure seme eman gabekoa. E, bertso polita, iturre gara gerantzun dio bai, onartu dio bai ala ematen diet, bai nire bilo behi, seme eman gabekoa, baina izan ere, ba, ume hauen eh, ezik eta, ba, euren aita eta amaren ardura da eta. E, arrazoi polita eta sendoa hori ere, eta hortik aurrera oso bertsoaldi gure ustez, bikaina osatu dute bien artean, eta hau izan daiteke behar bada gaurko ofiziorik, osoen etakoa edo kompletoen etakoa. Puntukako ari eta gaurko nobedadea zen, bueno, irugai, umorezko irugai, bingoan ametseta mantsi, eh unai eta julio Kiroldeiko dutxan jaboiez beteta eta ura amaitu zaiela eta jokinetan beinat, ba dantzan ari direla inguruan e, ba jendea bildu zaiela berai begirata bar. Bueno, umoretik eta egin dituzte euren bertsoaldiak, ez da behar bada bertsoaldi bat nabarmendu beste guztien gainetiko ez da behar badaera bateko bertsoaldin nabarmenik egon, baina bizi-bizi joan dira iru saioak eta, bueno, eskertzen da, ba, erdi-erdian, txapelketaren gerri-gerri-gerrian, puntu erantzunen ordez, bolako harik eta bat egotea, ba, puntu erantzunena, baino biziagoa eta eskertuagoa delako eta plazakiroa ere ematen diolako e, eta bertso bizi-bizi, haritu bizi, dira, harik horretan. hortik, e, kartzelako ariketa iritsi gara. Gaurko kartzelako ariketan gaia izan da zure buruari hitza emantzen nion azkenengo aldia izango zela eta berriro gertatu da. Beraz, ba, bertsolariak asmatu behar zuten, ba, e, azken aldia izango zela agindutako zerbait, eta berriz ere, bazulo zulo berean, trampa berean erori direla, halako katu behar zuten, euren burua droga izan da gaurko kartzelako ariketako e, protagonista nagusia, drogaren aurpegi desberdinak ikusi ditugu, ikusi dugu alkola, eta ikusi ditugu marrak, e, maiaren ertzetan eta komunetan, eta, bueno, ba, sotok e, e, sudurretik e, hartzeko e, drogari buruz kantatu, ba, berriro enuela egingo, enuela egingo, baina egin dut berriro. E, bueno, ba, alkolari, koinak botila jarri du bere aurrean, eta esan du ba, beti dago herri betea eta beti dago erdi utxa, bertsoaldi bikaina, polita gure ustez osatu du, goiti bere bertsoak, goituta gauzkan bezala, eta fallo gutxi izan duten bertsoak eta oso ondo beteta, eta oso arrazoik eta indartxu eta sendoarekin amaituta. Mantxik ere alkola izan du izpide, ba bueno, asera hartan alkola zen bizipoza, eta orain ez dit bizitzen uzten, eta horrelako arrazoia, arrazoia, bota ditu. E, ametsak, jarri du gaurko kontrapuntua. Ze, E, hartu du. Ba, bere buruari agindu ziola ez zuela gehiago potorik egingo, eta gaurko saioan poto egin duela, ez da la izan ez du potorik egin, baina fikziotik kantatu du, poto bat egin duela, eta beno, kontrapuntua jarri dio, eta niri gustatu zait e, bertsoaldi desberdina izan da, eta umoretik hartu du, gainera ez du bere doinu berria berria nabestu, bebeno doinu berriak karra eskatzen duelako, eta umoretik hartu du beste doinu batekin. Eta, bueno, esan du bere kurrikulunean badituela zazpi poto, egin zuela zazpi aldiz poto, eta gaur hitz berarekin egin dut topo, alegia poto eta topo. Ba, ia, ia, poto bat izan zetakela eta badiru di nahi tegiten zuela hori ere, gero bigarren bertsoan ez dakitzen bat aldiz konta eta destinuaren lurrean norbai dago nire kontra konta eta kontra, bat ziru e, gurekin jolazen ari zela, poto egiteko harrizkoa baina ez zuen egiten. Eta gero aurretik sartzen zituen, ba, e, ba, nire e, errima festan euskane borroka, zoka eta soka, eta bueno, sekulako errima festa, erabili dut, azkenean amaitu du, beno, ba, poto eta guzti ere pasako naiz finalera, bueno, amaira polita izan da. E, eta unai iturriak bakarkakoan, kartzelakoan, sekulako erakustalde egin du, e, bertso bikain bota ditu, guri asko gustatu zaizkigu, eta ba, berak ere ba, drogaren bidea utatu du, eta lehenbiziko bertsoan ba, nire berbak agotik irten eta sudurretik zartu dira, bota du lehenbiziko bertsoan, bigarrenean e, berbak ze errez galdu diren hautsaren bihurgunetan, eta hirugarren bertsoan ba, bere bikotea sartu tartean laguntza behar duelari eskatuz eta bar, eta e, ni jasateko gertu bazaude saiatuko naiz berriro. Beraz, e, hause, gaurko finalerdiaren maila, maila izugarria izan e, da. Nobe da, edo sorpresarik handiena behar bada, iturria garen e, e, erakustaldia, bueno, erakustaldia, ba, bere azken alegina ogalegia, ba, aurrekoan e, ba, ez zituelako behar beste puntu jaso, eta gaur, e, ba, zazpiren eta goita goz punturekin berriz ere finaleko hautagai izateko e, aukera duela erakutsi du, eta orain itxaron egin behar, donostian den, eta maulen zer gertatuko den, baina momentu ez dakiguna bai Iturrigak ametxe egin dezakela berriz ere finalarekin eta berak azken agurrean bota bezala, ni baztan bezala xenago beti hor eta beti mugan. Ondo izan. Aio.